Zenbat aldiz gertatu zaizu norbaitek euskaraldia zer den azaltzeko eskatu eta pentsatzea, nondik hasiko naiz? Bideo hau horretan laguntzeko da. Zer da kontatu behar deguna? Lehenik eta behin ezaugarri orokorrak. 16 urtetik gorako herritarrek parte hartuko degula, aho bizi belarri prest bezala, Euskal Herri osoan zehar, eta 15 eguneko ariketa izango dela. Nik horrela egingo nuke. Gogoratzen duela 2 urte nola egin genuen euskaraldia? Urten berriz egingo dugu. 11 egun beharrean 15 izango dira, azaroaren 20tik abenduaren 4. Euskal Herri osoan zehar 16 urtetik gorako herritarrok aho bizi eta belarri prest txapa jarriko ditugu. Eta orain, txapak zertarako diren esplikatu beharko dugu, ezta? Txapek argi adieraziko digute nork ulertzen duen euskeraz eta norekin egin dezakegun. Horrela, euskara erabiltzeko aukerak biderkatu egingo zaizkigu. 15 egun hauetan, inoiz baino euskara gehiago erabiltzea izango da helburua eta txapek horretan lagunduko digute. Hauxe da momentua bi rolak azaltzeko. Euskaraldian izena emateko 2 rolen artean aukeratuko beharko duzu eta horren arabera txapa bat edo bestea jantziko duzu. Belarri prest izango baldin basea, ingurukoei euskara ulertzen dezula adieraziko diezu eta gero zuk erabakiko duzu euskara zenbat, noiz eta norekin erabili. Aho bizi izan da berriz, euskara ulertzen duten guztiekin euskaraz hitz egitea erabakiko duzu eta lehenengo hitza ere euskaraz egingo duzu. Hemen, pertsona ezagutzen badezu eta bere eguneroko adibideak jartzeko gai baldin bazarete, askoz ere hobeto ulertuko ditu rolak eta hobeto edo erresago erabakiko du aho bizi edo belarri prest izan. Aho bizi edo belarri prest izango zean erabakitzen dezunean, izen eman behar dezu. Euskaraldian webunean, Euskaraldian aplikazioan edo batzordeak jartzen dituen lekuetan. Hemen, izen emateak jasotzeko jarri dituzuen bideak zehaztu ditzakezue. Eta azalpena ezin dugu amaitu, aurtengo berritasuna azaldu gabe, Arigunena. Aurten, hainbat elkarte, enpresa eta erakunde publikok ere Euskaraldian parte hartu dute, Ariguneak sortuta. Arigunen logoa ikusten dugun tokietan, esan nahi du, euskeraz lasai hitz egin dezakegula. Bertan, aho biziak eta belarri prestak aurkituko ditugulako. Eta hauxe da aurten egingo deguna. Galderarik bai? Ikusi dezuen bezala, euskaraldia 5 minututan kontatzea posible da. Hau adibide bat baino ez da izan. Orain, egokitu ezazue aurrean duzuen pertsonara. Ideia nagusiak hau dira. Orain, moldatu zuenera.